Argi dagoenez, hau da, Durangoren lana aintzat hartzea, ez? Ez hainbeste udal mailan egindako lana aintzat hartzea, ez bada herritarrek hainbeste urtetan zehar, euren esfortzua eta gainera musutruk einiko esfortzua, kontuan hartzea, azpimarratzea, eta hainbeste parte hartzaileen meritua kontuan hartzea eta horreri be sari bat emotea, hau esken finean Durangarrontzat, da saria ez hainbeste udalarentzat berentzat, ez bada udalerrientzat. Suposatu da 4 urteko lan itxela, eta azkenien emaitza be ikusi diez, planeko 180 egin jogu, inbertsio garrantzitsu gen diez, eta parte hartze oso garrantzitsua izan da prozesu honetan. Eta parte hartze hori ez bazan egongo, Agenda 21 Durangon ez zeukan izango zentzurik, ez? Auditoria berak ez da guretzako ez da suposatu asko, ez? Egindako lana aurretik egin ja, eta emaitza gero lortzen dier, auditoria baten bitartez, baina aurreko lana eginda zegoen. Bueno, Aitor está en un sitio estratégico en el ayuntamiento, está con la oficina técnica y es quien está metiendo en vereda a todos los arquitectos, aparejadores, a todos los técnicos. Tenemos montado un comité interdepartamental, montado por técnicos de diferentes departamentos y liderado por la parte política. Entonces, si lo ven como un plan estratégico municipal, pues es mucho más fácil que todo el mundo se suma al carro, ¿no? Guretzako erronka garrantzitsu bat, beste agente sozial eta ekonomikoak gerturatzie prozesu honetara. Eta horretan saiatuko gara hurrengo prozesuan. Beste bi alor garrantzitsuetara heltzeko, ez? Alde batetik gazteen mundua eta gazteriaren mundua eta euren, gorabeherak euren ikuspuntua eta hori guzti hori jasotzeko, eta merkataritza txikiaren alorra be, alorrari be pixua eman nahi diotzau eta